Gaueko 12 izateko 14 minutu falta diren honetan, Gaskuek eta Espositok Tolosako Beotibarren jokatu duten lauterdiko promozio txapelketako lehen jardunaldiaren inguruan hitz egingo dugu. Alde batetik, Andoni Gaskue izan da, promozio mailan lehen txapelketa zuen lauterdian, Odei Espositok lehen urtean jokatu zuen lehen txapelketa, hain justu ere txapelketa honetan egin zuen debuta eta gainera finalerdietarako txartela eskuratu zuen bertan, naiz eta gero Salaberriak 22 eta 16ko emaitzarekin kalera bidali zuen. Norgehiagoka hasieratik jarri zaio oso ongi Odei Espositori, naiz eta behar bada hasiera horretan une batzuetan kostatu egin zaion. Ikusi da, Andoni Gaskueri esperientzia falta, Andoni Gaskuek esperientzia falta zuela lauterdian, eta aldiz Odei Espositok oso zuzen egin ditu gauzak, hori hasieran behar bada pilotak gaizto batzuk eramateko modukoak zirenak ez ditu ongi altxa eta txapazpira bota ditu eta horrekin opari batzuk egin ditu, baina gero hortikan aurrera, 6 eta 3kotikan aurrera oso nabarmen izan da nagusi Odei Esposito, eta erakutsi du doaiak badituela, behar bada udan ez zuen bere eguni edo bere garairik onena izan, hor norgehiagoka asko jarraian galdu egin zituen burua altxa ezinik, ibili zen astigartarra, baina orain nik uste kantxan gozatzen ari dela, eta gaurkoa horren isla izan da, 22 eta 9, erraz menderatu du, eskuinean sekulako gatza dauka, bizi ibiltzen du pilota, eta bigarren zatian gainera defentsan ikusi dugu, oraindik ere asko duela hobetzeko, baina behintzat nahikoa izan du gaur Gaskue xeatzeko. Eta Andoni Gaskueren inguruan zer esan? Andoni Gaskuek esan dugu lehen partida zuela, Javi Zabalaren lesio horren ordez sartu du enpresak lauterdiko honetan, eta sakean eta ongi ikusi dugu, gero piloteoan ordea azpitikan ibiltzen behar bada Esposito eroso egi eduki du, eta horren ondorioz garaipena astigartarrarentzat izan da. Honen bestez, datorren astean, Eskirozen aurka jokatuko du Gaskuek eta Alberdi bigarrenaren aurka Espositok, eta gure aldetik besterik ez, hurrengo astean itzuliko gara pilotako analisiekin eta berriekin, bitartean ongi izan agur.